egunon eta ongi etorriak gaur uztailak 8 Sanferminetako bigarren eguna, eta ikusten duzuenez eguzkiak jada hasitu jotzen, gaur izan ere bera handik izango dugu. Eta baluartera hurbildu gara, gaur kanten jaia izango dugulako, eta Aitor Ibarrarekin hitz egitera joango gara, izan ere bera musikaria da eta aktuatzen egongo da gaur, bera zer kontatzen digun. Beraz ongi etorri eta disfrutatu gurekin uztailak 8ko egunaz. Aitor Ibarrarekin gaude, egunon Aitor. Egunon. Zuzendari musikala zara, baita ere trompeta jolea, eta gontzara kanten jaia antolatzen musika eremuan. Eta konta iguzu pixka zer da Sanferminetako kantu jaia? Bai, Sanferminetakoa heldu da gehien bat, azaron egiten dugu dantxarinean beste arraldoia, dela kantu zarren txampion ditzen zaio. Han bosteun bat inguru elkartzen gara, jende pila gelditzen da kalean, eta pentsatu zen udaldera egiteko zerbait ere bai, eta ze leku begoa Iruñean, Sanferminetan, eta txuri gorriz denak, eta giro honetan. Eta hortik aldu gara pixko bat Iruñeko kantu zarregun ontara, bai. Eta zer egiten duzu, zer ikusiko duzu? Bira, gaurko idea da, lehen egiten zena etxetan, ohitura zen jaten ziren herriko jendea, Frantzira, lanera, mendira, basotara, torzen ziren etxera, neguan eta egiten zen mailan abestu, etxeko, ez zen CD-erikan, ez zen USB, ez zen musikarikan, eta abesten zen mailan. Eta hori nahi dugu hemen egin. Orduan, jendea etorriko da, eta ja lehendabiziko egiten dugu egurra bat, sarrera bat, beti azten gara Euskalaren euskaraz eta bestiarekin, egiten dugu orkezpenak, eta gero gaten gara, jaten eta besten. Pizkot nik eramaten dute sukaldarik aidealikan eta kamarerak, platera biltzen eta hola, orduan kantatzen dugu, jaten egarelikan egiten dugu, eta jaten pizkot jokatzen, ez beraren lanare ez kalte egiteko, bizkot biztakin, jan, abestu, hola jaten gara, bai. Eta nezik eramaten duzu antolatzen zenbatgarren urtea dago egiten duzu? Hau zeinen da, 5. urtea. Eta Sanferminetan egiten duzu? Sanferminetan 5. urtea, dantxaina batxuko merezi urte.
19 urte. Dantxainean, eta denetara 23, hasi gehiago Zunbilan, Lur Dantzalekoan, minio, orten emotxe 20 urte, 23 urte, ezak da. Duela 23 urte zitzineten, erranazunagatik kantak eta... Bai, Angel hasi zen Zunbilan, Zunbilako elkartean bere itxen ohitura handia zen kantatzeko, bere aita ama denakin. Eta Zunbileko elkartean hasi zen historio hau, hori, bazkare bat, eta bat elkartzen garen. Egun persona elkartu zen, denak abesten, giro zoragarria, eta gero Lur Dantzalekoan, eta gero Dantxainean, eta beti azaron. Eta urtean zehar ditu asko, urtean zehar, 15, 16 herriko festetan, jatetxetan, ezkontzakin ditu gero bai, 3 ezkontza kantu zarrakin, matia dute beraiek, eta, bueno, hasi kantatzen, eta, bueno, bazkarien kantatzen, eta kantu zarrakin bat, 3 ezkontza ginek ere bai. Eta egiten dute euskal kantak edo zer? Bai, euskal kantak, mexikanos ez dintxu gora bai, beti Volver, El Rey, mine normalin euskal kantuk, dantzak ere bai, zortzikoa, zazpi jauziak ere bai, tartekatuz kalejirak ere bai, ez egoteko den moduzien eserita, jaten tartekatzen hori, eta azkenin sortzen da, jarri giro parega bai. Ostras, eta, bueno, musikaria talde bat zate zehazki, edo nortu zate musikaria? Aurten datu galdaketa txiki bat, normalen baten gara guginen Jalisco ban taldea, egon duela 20 urte plaza, jotzen Jalisco dizenete trompetan gatikan, eta, bueno, 20 urte ondo gara herri jotzen, 2015 utzi genuen, eta talde oso horrek jotzen dugu normalen hemen. Eta aurten hemen lekuare bai da sonorizatzeko pixko txarra, eta nahi genuen egin lehengo ohiturara, eskusoinua, gitarra eta trompeta. Alikta senzillona, alikta hori, eta jendik abestea. Eta, bueno, egin dugu proba aurten zer modu zola. Gonbidatu badire, Jaien Olazabal, Jon Gurutxaga eta bere familia, Menditarak ere bai, Leiztako Dantzarik, Joaldunak, beti bada Menditarrak, ez da, beti badire, zortzizterik ari iristen dire, baina, segituan bai. Jo, eta, duela, COVID zera eta 2 urte zinuten, ez, jaialdea hori, aurrekoan bai egin zinuten, baina oraindik ere COVID-ak pixket, 2019 egin zen, 2020an ez zen egin, 21an egin zen, 22 egin zen, eta 23 garrana. Aurten alena baritzen, oraindik ez da, gutxienez egon gara Sanferminetan grabatzen, eta jendetza aize gehiagoan abaritzen dugu, orden ez dakit aurten ere ezberdina izango den... Bai, jende gehiago bada, jende gehiago bada, eta nik uste nabarituko dugu diferentzia lehen COVID-ekin beti distantziak da hori, eta nik uste baina pixkat gaudeia festak idun, nik uste jai giro abdigu zenen dela gaur, oain dela pasaren urte mina. Eta sorpresaren bat edo izango duzu aurten, edo aurten ezberdin izango zerbait eta... Bai, beti badia sorpresak, gomenalde txiki bat egin zailo jendire bai, posibo txapelan bat, urtean zehar egin duna zerbait ere, eta, bueno, eta hemen tokatu zen gauza bitxi bat, eta familie guzti heldu da gaur ere bai, bain dela 2 urte, bada familie bat urte otortzen dire Dantxainea, eta bere aita hiltzen, familian aita hiltzen aurreko egunean, eta familia oso atorre zen honata, aitan txapelarekin, obero omenez, eta xalo garri dute jo genuen, nigarrete oso unkigarria bai. Bai, une batzuk betetzen tenak bai, hori izan zen ikaragarria bai. Aita togarra zen Bazkaltzera, 2 egun lehen hau hiltzen, eta familia guztian, torre zen Bazkaltzera, bere omenez, bere asiento hortzatzen, bere txapela hor jarria, eta zantzen aletxe bai. Horten ere bat zuzun olako momentu politek. Bai, azetzen dire, historioak politak bai, batetik eta bestetik bai. Eta beraz, imaginatzen dut, onata etortzen den jendia ezaguna zate, edo ze perfile batzu bai, ez bai, normalin euskal gidun denak ezagutzen gara, eta... Jende euskalduna etortzen da? Eta ez euskalduna bai, eta bai, Logroñoku, Kalahorratikan, Tudegatikan, Kaskantetikan ezaguna, ez dakitenak euskara ez dakite, eta liburukin abesten dute, hemengo giruan gustatzen zaiote, euskal kantu gustatzen zaiote. Hemen azken, igual da nor dagoen ezkerren eskuinan, nor dagoen ze idea etxudun zer du. Hemen da, kultura, disfrutatu, dantzatu, abestu, eta... Horretik okurtzen mazaio hemen dikan, azten dikan abesten kanto bat mai hortako, pues bega, denak goik segitzen guiziltzen gara, denak kantatzen dugu, azken da, etxeko giro bat. Hori idea.
Pues arrazengo, mila esker handi... Zueri, guri... Bai, denbora hau eskintzagatik, espero dugu aurten ere bai, bertzu urtetan bezala, holako emozionantia izatia. Bai, ateko de historio polita, seguro, beti bai hemen, bai, tokean zehar pasatzen historio tentetzen zera, eta bueno, seguro ala zaren dela, bai. Ederki, mila esker handi zaitu Zueri, eta animo, lan fuerte, San Ferminiten zuek ere. Mila esker. Ega ba, gerarte. Aio.